Umeak eta bestetik pertsona nagusiak ikusten genuela behar gehien zituzten kolektiboak zirela, zaintzeko eta atenditzeko, ezta? Pandemian zehar kolektibo kaltetuenetako bat, ezta? Azkenean murrizketa gehienak aurrei jarri zaizkie, hasieratik amaierara arte eta gero horren arira hasi ginen aztertzen baita ere oinarrin sartzeko aukera. Hau da, Euskal Herriko herri hezitzaileen sarean, ezta? Askotan da kontutan hartzen ez den kolektibo bat, eta Arakaldon erdigunean jarri nahi genuen haurtzaroa, eta gainera askotan ez dira kontutan hartzen, ezta erabakiak hartzeko ere ez, eta umeek asko daukate esateko.